Txurru! Esan zenigun, zu kontatutakoa da, Ibai saiora indartxu fuerte zedorrela, eta arrazoirik ez zaizu falta, ze benetan fuerte dator. Naomi, ni programan ikusi duen bezala, txurrurekin daukazu, esaten dute zerbait daukazula, baina ez dakit nik, Eta lehenengoa esan diana, Baina... sorpresa, baina deko guzio zerbait. Ez, ondin jozteko guzio. Eta zu zer bilatzen duzu mutil baten? Fizikoki o izateko era izatezu? Bilak. Izateko era txintxoa izatea, graziosoa, eta fidela, batez ere. Eta zuen, neskak? En plan, begi urdinek gau berdekin, ez, peka bat hemen eukita, bakizue prototipo nahi zuen, Gustatzen zaizkit pizka bat, txikitsuak, agian ni baino txiki bat direnak. Eta kompromisan jarriko izatut. Eta etxetik zein zan da gehien gustatu zaizuna? Etxetik ikusi donatik, zu, baina... Gero... Egitan! Que fuerte ze ondo, bai. Atzo konturatu nintzen asko begiatzen ninduzula. Zortu zan iba, eski honek rollo nahi fijo. Eta esen aldrebes izango? Oso piropo polita botella azunez, oine etzen izango, eskatzen automatiko. Bai? Ez nik ez dakit egiten, baina konformatu da. Jako besuak, eta hau? Ginaztea juten zea, hau? Ez, ginazera ez, baina entrenatxarekin ja balio zait. Zeta entrenatzen? Kickboxinga egiten dut. Erlazioak dituzu zuen bizitzan? Ez dut aurkitu nire neska oraindik. Zu relajatu, eta disfrutatu. Masajeak ondo ematea ditu neska honek? Bueno. Ez da bere fuertia, ez? Ez normal. Baina esaten dutena da, benetan balio duena intentzioa izaten dela. Bai, saiatzea, bai. Txurru! Haze begiradak, Nik horreztatik usten, zebez? Non? Epidizuan. Hauen artean alegia. Launa diala eta listo, nik uste... Naomi klaro dakala. Uste dut. Gauza kalatu aldira. Niski honek barregura egiten dira, egitan, Zer? Honek ez dakit. Baina, hau zuek egin zenuten. Horrela zuek ibili zineten. Ja. Guk ez dugu ezer asmatu. Bueno. Honek masajeak ondo ematen ditu? Bai. Bueno. Bueno. Zuri, txurru, masajerik tokatu zaizu, orain artean? Bai. Baita? Jaso eta emon. Ta hori ez dugu jarri. Eta zera behiratu jozu behar, ba. Diot jaso eta emon, baina... Igual Naomi ez dakit. Lortu du Naomik txurru zu joroskor jartzea? Ba, pasan egunean barikuen esan naban, da pixka bai. Nik ez naban uste, benetan, serio nabil. Baina... Pixka bai. Pixkat bai, Ez da errezan niri jiloskor jartzea. pixkat bai, eta gainera seguro bai. Zer bestela ikusi. Nahiko guapoa, baina... Bai, besterik gabe. Oraingoz besterik gabe. Nork daki ez gertatuko dan, Naomi adibidez ikusten du neskato polita. Indarrak hartzeko goiz-goizetik, Sosa aukina aldabela berakin. Nik uste dut baietz. Nire, no me jodas. A ber, txurru bitu bakizu, guapa zarela, bla, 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 bla. Baina nik uste dut bera ere oso gauza honak ditu, oso guapa baitxare, eta zeuk espabilatzen ez baduzu, azkenien bestea beraren joango da. A ber, pitzin jiroskor zauz. Ez, baina zautzezun ba hori, ba kafea, osea, ez, berakin ia nego izan sakan. Da, ez hautzun. Da gero ni gana etorri zina. Plan de segundo plato, da hola ez, Txurru, barkatu baina, behitu ze muti guapo, osea... Muti puxka honek, nahi akitzen, Zelako faena. Txurrukin konformatu beharko naz. Gero gana kafe bat hartxera, edo... Bai!
Toma, kafe. Hemendik agur bat, zaldikortako mutilari, por cierto. Sí, es que... Da Ibaien abiguela. Zuze, ostea, dakizu nahi ze sentitzen duten Ibai egatiko. Nik ikusten dudana. Ez dut esan sentitzen duzula, la ez. Sino, erabiltzen duzula, niri jeloskor jartzeko. A ber, da zu pentsatzezu hori egin dudala, segatik. Zeluak emoteko. Zuri. Jeloskor jartzeko, hombre. Hori klaro da. Ez, ez da erantzuten, no? Osea, orduan nik egitxa esaten dut, bai ala ez. Eta lortu dut. Hoxea da, Osea, hori da zeure helburua, ni jeloskor jartzea. Helburua ez, Aion taktiba. Julen entzun, Julen entzun. Teieria alorito, Joder. Ni hemen nago alorito. Dena ikusten dena entzuten. Zuk erantzun duzun, pixkat bai. Pixkat bakarrik? Pizkat bakarrik, a ber. Sozer bai, baina, jazta. Ba, nik, beran kasu nik, ez nabil bat neska batekin, beste batekin. A ber, bera nahiko formal dabil, baina, Rubizuakin, Egia da, hori esan behar nun. Zaila izango da jeloskor jartzea, baina... Bat, bi... Eta nik etiketa dakat, baina nik Jartze balin bau jarriko, Ze etiketa, ze fama daukazu zuk, txurru? Ze, hola, etxeu esan, ze etiketa dakat. Ui, nahi galetu baiazu, ze etiketa daukazu. Uf, etiketa bat baino gehiago igual, Bai, Baina orokorrean, ze fama dauka mutilonek? Bueno, ba hori, azkenian ligoi tankerak ematetu. Baina, igual, emateuna baino gutxillo igual izango da, Ez dakit. Askotan itxura gauzia, Gero igual ez da izaten hainbesterako. Beak nahi Askotan pasan da igual. hori. Ez, nahi bait, hori ez. Baina dinot, monaldo zu etiketa bat akazula, en plan, itxura, da gero, ez da laku esaten. Desberdina. Nao, badakizu tirapu non egoten den? Biolinak. Hangoian, tirapu. Askotan ze jartzen izkigu tirapuk. Claro. Tirapu, egiten dute, biolinak. Biolina baize. Nahi de violins. A ber, baina. Bueno, bakizu biolinakin nola ibiltzen naizen, ez da? Bai, ez dago. Egun batean bat ekarriko dizut. Esan dizut, tirapu hau da biolin bat. Violinista bat ekarko zuen nik, besta. Eta zergatik biolinak, Naomi eta Txurruren arteko historioak aurrera pauso bat eman zuelako match tartean. Aurrera pauso bat edo atzera pauso bat, hori ez daukat oso bat. Ze pasatu da lehen, Ibaikin. Sin más. Jungera masajetu bat ematen da super gusto, así que... Pitxin, espabilatu, porque... Eski soy yo, ¿sí? Osea, lehenengo ikuyuko tipuakin, Rubizuakin, oin Ibaikin, da hurrengoan non izango da. Ibaikin geratuko da ez dagia. Ja, fijo. Ez dakit, nolo daki. Ez nik beste neska bana ezagutzen. Mutila sasukakian, bale? A ber, Naomi. Aupa Zer txurru, gertatu ote zen, aupa txurru, ze pasa ote zen, lakor, aupa txurru. lasai. Ya está. Izango da Horain denbora. arte Naomi ez da gizerta izan jolasten, aurrena batekin, gau bestiakin, gau saldiketokikoakin, aupa txurru, bi potrokin, oso. Ba, nik ez dut ez bat eta ez bestea sinisten. Bueno, hori beste hauza da, baina Ez hori bat nik eta ez ikusi bestea. detenagatik esaten detena da, aupa txurru, besteik ez. Baina txurru jerosko jatzen da eta gero beste neska bat ezagutzen duzu? Ez, nik jerosko jarri nintzen, da hori pasau zen aurreko hastian. Txurru jeloskor dago protagonismoagatik, ez amodioagatik. Baina, azkenean hori, hombre. Beraz, propio hori da, paper hau jokatzen edo egiten, Papelon, baino... Kristo naiten nahi da. Jeloskor txurru eta amodioagatik. Eta neska bat ezagutzen kanpoan, txurru? Venga, A ber, errisa dala, a barruan ber. horrelakoak izan da, ez da, Naomi? barkatu A ber, Dabil, neska, lehengo tipo batekin, gero bestiakin, eta nik ez dakat aukeria beste bat ezagutzeko. Bai, bai, ni Eta beste- bai superrondo, baina... Txurru. A ber, ez tezu ikusi Sorry, ze txurru. aurpegia... Venga, ba. Amaia, ze. Ez tezu ikusi ze aurpegia jarri izun? Ibaiekin gelituko naiz. En plan, zurekin nahi dut baino, eta zu...
Naomi, zu zaude. Dabil, bueno, Dabil ez, en plan, Eta zu zaude tonteatzen jolasten Ibaikin, churru. tipeste tipuakin, Dani nabil formal, pues igual ella, pues, asteburu bat pasatzen duen borga, eta beste salia, Ez Sinceramente, izango naz argia. que no te creo, osea, ez dut. Orain egitan, Naomi argia izango menda, Naomi. Ez jata gustatzen ez da, Ibai, ez da txurro. Taldiko gua. Taldiko jo. Hola. Ya está. Esan dut, ya está. Zuk ikusi, nik ez diot erdirik sinisten. nik ez dut sinisten. A ver. Hola dan, Naomi. Nire usteet... Nakor, baina, zuek uste oso ondo dagoela. En plan, Ni usteet Naomiri txurru gustan zaiola. Nik uste Nik uste bai, egin dela, osea, itxaroten da itxaroten aspertu egin Industriaren txurro Bakartzik ez zela, marperia baina ikusten dien gauzagatik. Eta txurru, joder, esan dut ematen lehen, dut txurro esatu behar zaidala. ez da izerta Eta jolaztean, azkenean- Naomi. Ni zure lekuan engonitan batik, ez bostekin engonitan ja. Dagoeneko. Nik ikusi Baina eski ematen dau, que tengo Eta orduan txurru zerta jolasten ari da jeloskorra da hola, eta ez da Nik jeloskor jarri nintzen pizka bat, ikusitza ze pasaten zan. Da orduan, urrengo azte bago nintzen... Eitu. Serio, Ez, benetan, serio. Nik ikusi nahiko nuke alrebes izango bazan. Sartu zaun berria neska izan balitz eta ikujun zeona neska politxen bat bazan. Orduan ze pasako litzaken. Nola, ez tan gertatu, igual pasakoa, baino. Zu kasualik ez, zu zubera. Talleria, eso que aprovecha, ¿ves? Hemen dio aitorreko, enkale gero. Vale. Ez que... Naomi, zertza betxinatuta, asarre, ez? Joan nahi duzu desagoatzera... Aukera daukazu libre, ez? Edo zerbait esan nahi diguzu hemen... Oengo zez, Bai. Bota, Ez da neska. txarra izaten anantzekoa, Bota, zan beharreko. Dena botatzeko igual, ez? Aizu aukera, gonbidapena hortxe daukazu, Zuk nahi duzunean, anderein hori bezala esku altxa eta... Zemen, ez du asarrerik eta rollo txarrik eta tristerik eta alakori behar, favorez, Naomi, Nola goela. seguro? Zuk siniste aldiozu nik, ez? Olatz? Sinistu igual ez. Iskatu lertu igual bai. Ulertu bai, Igual bai. ze pasatzen da. Ez dakit, behakin itzengoet. Eta ez dakitelako seguru ze pasatzen zaion. Osea, idea bat itet. Bai? Bai. Idea bat itet, baina ez nago seguru, orduan komentatze balin bait eta behakin itzeite balin bait, ba... Igual, aprobetxa zazu, nik ez dut gaur saioa horrela bukatu nahi. Atzera joan da biok, kalea. eskutik helduta elkarri. Venga, ba. Venga, oza. Ni gara gaur da bat ekarri, favorez. Venga, horri. Zu kieto zauden lekuan, sopela, ondo zaudeta. Ah, Bueno, nada. zertan genbiltzan, bai. Aitorten ara. Lasai. Lasai. Aitak eta amak ikusten mendute saioa. Lasai. Antzik nolantzekin bakarri nire. Gogoratu, jendea falta zaigula, platoan, eta panorama horrelaxe daukagu momentu hontan. Besarka momentuak, intimidadeak elgarri kontatzen, eta preokupazio arpegia sekulakoa momentu hontan mailabeako rubioak daukana. Ikusi dotzat, ez dakit, pasatzen da. Osea, esan lau ondo dagoela, baina nik ez dut uste ondo. Galdetu nahi diozu? Igual aprobetxatu. Eta trukean olatzi esan sartzeko mesedez, bale? Eskerrik asko. Opa mailabia, Opa. Aiba, garrote... Pero si esa etiqueta no la tengo yo. Kaixo latz. Eta galdera da. Zer gertatzen zaio. Bueno, Zer dago, izurrauta edo... gauza batzuk ez du erraz egiten. Kontutan hartu behar dugu, guk hemendik kanpoare baita, hori dena dakigun bezala bizitza bat daukeu, jendea dago, gurasoak daude tarteko, lagun asko daude lagunek azkenian, guk kanpoan dauzkaun lagunak azkenian beti apoiauko igaitu eta hoi bakiu, baino bildur asko daukau kanpon ze ikusten dan, ze esango guen, ze pentsatuko guen, eta igual komentario batzuk, ez dakit ez, ikusten dian gauz batzuk, realitian barne dauden gauza batzuk. Hola gertatu behar zutelako, eta gauz batzuk gertatu dialako, eta beste batzuk bidea eman dietelako hola izatea.
Eta, bueno, adibidez, komentario batzuk hori, ez, esatea, eske, guain arte onda jolasten ezakizte. Eta behak esateu, ez, azkenian, behak baita horrek mina egiten du. Azkenen, kanpoan baita bizitza da olako, eta ni ulertzen dut, horretikan ulertzen dut, inoi etzaigulako gustatzen, nolabait katalogatzea, ez? Ez dut esango behak itzein goguz, itzein nahi balin bau, baina, bueno, nik behak ulertzen dut, eta behak esplikatu iten ez da, pixkat hortikan, ez? Nola ikusten dan, ez? Bere burua momentu baten, esatezula, Osea, ze nola ikusiko jate kanpon, ze... Eta esatetena, tio, supergaztek diala, eta azkenen, notazitea. Edo gera. Bueno, kea, baina nahi zut esan, adinan aldia ikeragarria dao, eta daude gauza batzuk, mina iteuenak, eta behak nahita ez dare, atea iten dianak. Egia da, bueno, Naomi izan da kasu honetan kaltetua edo ematen zuena, baina igual biak ibilidera, elkarre xirikatzen, elkar xaxatzen ez da, batekin... Baina kasu honetan ez da izan txurru egon dana, ikusi, erakutsi dana batekin bestia, esateu baina nik ez dut ezerrin, osea, azkenian, nik ulertzen dut, benetan, ulertzen dut. Zuk ere bai, Arroitz, baita. Nik uste dut, zeatik normala da imaginaketa ateatzia, baina hainbeste agian molesta egin dezaiokete, ez? Eta hori... Behintzat Naomi zeatik, Naomi egin dezake launak, kidetasun jogolasak, ez da zer, baina azkenian, egiten bakoitza, atean behar baizue, bagian izaleike nola baiteko imaginaz saltzia nahi gabe, eta hori ez da igual oso desberdina da guk barrutik nola ikuste deun, eta kanpotik nola ikuste deun, orduan azkenean... Eta nire irudipeneako mutila izan bale desberdina da, beti esate deuna, ez? Mutila geozta gehiago ligatu da, elputu hango. Onde hitzein da. Neska geozta azeago, orduan zer da? Ez dut esango itxonaztik, ez dut hor joko, baina nik uste hoi beti komentatu dela, eta telebizan ikusteanen, eta zure buruai, eta zaidianean, bat baino, ni hortan beralde nahota. Horretiko izate jot. Osea, kontuatzeko pixka bat, eta mesede, ez? Ja, baina nahi esan alrebes izan bazan, adidez, momentu ontan txurru edo, eskezakit zeinen gatik, edo argoitz, berdin zait, osea, zeinen gatik esan. Hola izan bazan, neska bat, bestea, jiji, jaja. Nirikartan aien bila joango naiz, bale? Segi, nahiko lan bak. Bai, neska. Esatet, igual, momentu hortan gauzak desberdin ikusiko liakela. Porque, bizitza errealen ebaitan ikuste gauzak desberdin ikuste. Nere irupena, ez dakit. Igual, enao oker nabil, igual bai, baina nik uste bizitza errealian betiko komentarioa da. Mutil batek geozta neska gehiago ez dautu, eta geozta neska gehiagokin egon da, el rey del mambo. Batzuentzat bai, baina, bueno, nik lehenko astean esan nion, hartu, da bai egin, da bai txurrukin, biak probatu, da gero aukeratu. Ta igual bai izan danakor zure azkeneko komentario hoi, ez, oso da txurru, ez dakizai, porque... Baina gu hortako hau demen, komentatzeko zuek egiten zuetena, Ikusten deuna, tío,